Iztu eta baserrian, urtean 35-40 txiki jaiotzen dira. Behiaren ernarialdia 9 hilabetekoa izaten da. Garaia iristean, aparte jartzen dugu ikuluan, erditzeko prestaturiko leku aproposean. Ume egitea edo erditzea prozesu naturala da eta horrela hartzen dugu gure ikuluan ere. Behiarentzat lasaitasuna oso garrantzitsua da erditze prozesu naturalean, eta badaezpada gertutik jarraitzen badugu ere, bakean uzten dugu bere lanean. Soul can feel the glow of love over hate. You've been lifted up by a new kind of faith. Time is turning, pushing you through this endless night with hope emerging, pulling your heart to the light. Walk straight to the light. Umea jaiotzean, ongi dagoela ziurtatzen da, zila desinfektatzen zaio eta iriskoa edo urruxa, arrala emea den begiratu. Bitartean, ama bere umearengana hurbildu eta miaztatuz, berehala bizkortzen du lehenengo esnea edo horitza hartu dezan.